meteorologiarekin zerikusia daukatenak erdia direla edo. Bai? Hori behintzat kopuruari dagokionean. Baina gainera, mundu mailan gertatzen diren, hondamendien ondorioz gertatzen diren hildakoen 45% ere, honekin dauka zerikusia. Bai? Hondamendi meteorologikoekin edo muturreko egoerekin. Eta galera ekonomikoak begiratzen baldin baditugu, zifra hori, datu hori askoz ere handiagoa da. Beraz, arazoa handia da, larria da, eta gero badakizu, komentatuko dugu, klima aldaketarekin eta zelan aldatu daitezken gauzak edo zelan aldatzen ari diren, eta beraz, bai hildakoen kopuruagatik eta baita galera ekonomikoengatik, badakigu hor arazo handia dela. Aipatzen ditugunean fenomeno meteorologiko, muturreko fenomeno meteorologikoak, burura etorri zaizkigu hainbat fenomeno, ez? Nik beti niretzako ikusgarriena edo izaten dana da tornadoa. Ikusgarria, polita, ederra, fenomeno asko, ederrak ere nolabait esateko guretzat fizikari baten ikuspuntutik eta ederrak ere izan daitezke. Zer gertatzen da? Olako tornado bat, herri hiri batetik pasatzen danean, txikizioak sortzen dituela, hildakoak ugari, eta horrezegatik horri aurre egiteko nolabait lan egin behar da. Horiek ezagutu,
kaltera ekonomikoak. Eta beste muturrean zer daukagu? Lehorteak. Eta lehorteak ere, euri faltagatik, gehienak euri faltagatik etortzen direnak izaten dira, beste asko ere beroboladekin lotuta, eta bar. Goazen datu batzuk ikustera. Lehen aipatu dizuedan informe honetan, 50 urte hartuta, ez dago lar eguneratuta, baina, datuak denbora asko behar dutenez, horiek dira datuak. Hemen, mundu mailan, jarrita dauz, errankin bat bezala, lehenengo 5 postuetan, nolabait esateko, hildako gehien sortu dituzten hondamendiak. Eta hortze dekogu, lehorte bat, ekaitz tropikala, lehorte, ekaitz tropikala, izena urakana tifoia hori berdin da. Eta herrialdeak, Etiopia, Bangladesh, Sudan, Bangladesh, Myanmar, adibidez, lehenengo postuan, lehenengo eta bigarrena nahiko antzera, lehorte eta ekaitz tropikal batek nolabait hildakoen kopurua ere antzekoa izan daiteke, 300.000. Hau dira kasu konkretuak, Kalte ekonomikoak, galera ekonomikoak begiratuta, mundu mailan, begirazazu lehenengo 5 postuetan, galera ekonomikoetan, lehenengo 5 postuetan behintzat, ekaitz tropikalak. Eta herrialdea, Estatu Batuak. Nik uste dut hor, diferentzia nahiko nabaria dela, eta gero fijatzen baldin bagara urteetan ere hauen nahiko berriak dira, ez? Nahiko duela gutxi azkenenko hauek, eta guzti horrek ere arrazoi bat ere badauka. Beraz, hor ikusi dugu, hildako gehienak, nolabait idea behintzat lehenengo postu horietan dauden hondamendi horietan, nun gertatu dira. Herrialde pobretan nolabait esateko, eta galera ekonomikoak batez ere herrialde, behintzat garratutako edo herrialdeetan. Hemen ikusten ditugun datu hauek dira, garapen bidean dauden herrialdeetan, zer gertatzen den. Hondamendi guztien, 171, da gehienak bertan gertatzen dira, hor dauzkagu, urakanak adibidez, urakanen pasealeku hori edo, hor herrialde pobre asko daude, ez? Eta gero lehorteak eta guzti horiek. Begira zazue, hildakoen kopuruen 181 bertan izaten da. Baina gero galera ekonomikoen kasuan, zifra hori jaitsi egiten da, 138, eta herrialde garatuetan iaia 160. Beste datu batzuk, hildakoa bakarrik kontuan hartuta, mundu mailan zeintzuk dira hildako gehien sortzen dituzten muturreko fenomenoak. Alde batetik ditugu zikloi tropikalak, 138, lehorteak ere bai, eta gero, azken urteetan gehiago azaltzen ari den bero bolada, 108 momentuz, bai? Hori mundu mailan. Eta Europara baldin bagoaz, diferentzia nabaria da. Europan zer gertatzen da? Hildakoen kopuru horretan, gehienak bero boladen ondorioz izan dira. Ez dakit hori, ni behintzat harritu ninduen datu bada, ez dugulako larri lotzen bero bolada hildakoekin edo jende asko hil daiteken arazoarekin. Pentsatzen dugunean muturreko egoera bat, beroa egiten duenean, askotan esaten dugu, beroa pasatzen dugu, baina baditugu neurriak edo hain gaizkiz pasatzeko eta listo, baina behirazazu Europan zer nolako zifrak izaten ditugun, ez da, bero boladen ondorioz. Zergaitik, bero boladekin gertatzen dana da, beroak nolabait bi arazo ezberdin sortzen ditu. Alde batetik da, bero kolpe bat ematen digunean, ez da? Eta hau da, egun bakar batean temperatura asko igotzen dalako, eta bastakit ez gaudalako preste edo, kirola egiten ari garelako edo gaixotasunen bat baldin badaukagu, baina hori da, bero kolpe bat ematen digu, momentu horretan, bai? Eta beraz, kasu horretan, bero egiten duen egun horretan, gertatzen dira hildakoak. Baina gero beroak beste arazo bat dauka, eta da, beroak luze irauten duenean, eta bai egunez eta baita gauez bero egiten duenean, orduan ditzen zaio beroagatik estresa, ez? Gorputzak ezin du gauez deskantzatu, ez da freskatzen, etxeak berotu egiten dira, horrengo egunean gehiago berotu, eta azkenean gorputzak sufritu egiten du. Horre kaltetunak izaten dira ume txikienak, adinekoak, eta gero baita ere gaixotasuna dituztena, batez ere bihotzeko gaixotasunak. Eta kasu honetan,
hildako gehienak nolabait esateko, bero bolada pasa ostean gertatzen dira. Horregatik ez du ematen, bero bolada bat daukagunean hildakoak daudenik. Heriotza horiek gerora etortzen direlako. Bai, nolabait, batez ere gaixo daudenen kasuan, aurreratu egiten da nolabait hiltzeko momentu hori beroak eraginda. Eta horregatik, batez ere, Europa mailan hau da nolabait arazorik ardura gehien ematen duen arazoa. Zifretan, datuak. Lehen erakutsi dizuet mundu mailan errankin hori, ez? Lehenengo 5 postuetan zeintzuk izan diren hildakoen kasuan. Hemen ere Europan jarri dizkizue datuak, eta lehenengo 5 kasuetan, eta lehenengo 10 kasuetan beroagatik izan dira. Bai, 2010ean Errusian 55.000-tik gorako hildakoak izan ziren. Baina, gogoratzen duzue 2003an izan genuen bero bolada, abuztuan, nagoinela 11 bat egun, bero eta bero eta bero eta bero eta bero. Hasieran ematen zuen hildako gutxi zegoela, baina, gero datuak ondo hartuta, ondo aztertuta, ondo ikertuta, Espainia mailan, 15.000-tik gora, hildako. Geroztanik ez dugu hain bero bolada bortitza izan, aurten izan ditugu batzuk uda, baina oraindik 2003koa da momentuz erregistroak ditugunetik izan dugun handiena. Heriotzak, baina galera ekonomikoak begiratu ezkero, gauza bera, jarri ditugu rankinean, eta orain ikusiko duzu zerraitik 6. bat gehitu nahi izan dut. Baina galera ekonomiko gehienak sortzen dituztenak Europan, uholdeak, bereziki uholdeak. Eta 6. postuan, goratuko duzue, 1983ko uholdeak. Hemen izan zirenak, egia esan, Bizkaian, Bilbo inguruan. Baina, datu hartuta dago Estatu Espainolan bezala, eta, Europa mailan, momentuz, 50 urte horiek hartuta, hori dago 6. postuan. Nik uste dut argazkiak eta asko goratuko dituzuela, eta ziurrenik asko bizi izan duzuela egoera hori, hildakoak egon ziren bai, 30-tik gora uste dut, baina kalte ekonomikoak, galera ekonomikoak. Sikieraz bada, trafikoan egoten diren arazoak eta baina beste muturreko fenomeno bada kontrolatu beharra dana. Adibidez, 2-3 zentimetro elurra, Durango baten gutxi izango da, edo Gasteizen gutxi, baina Bilbo Donostian sekulako trabak sortzen ditu, eta azkenean istripuak ere gertatu daitezke. Ekaitzek dago, nire trumoi ekaitza sortzen danean, haizea oso gogorra izan daiteke, baina txingorra ere sortu dezake, kaskabarra sortu dezake ekaitzak, eta horrek ere kalteak eragiten ditu, tximistak ere, tamainaren arabera, gurean ez dira lar handiak, baina munduan badaude toki batzutan zeinetan jendea hil egindan, olako kaskabar ekaitz batek jota. Itsasoa daukagu guk, eta beraz itsasoan ere baditugu muturreko egoerak. Hau oso argazki iaia mitikoa da, Zarautzen 2014ko itsas denboraleetan, 2014, bai. Zer gertatzen da? Olatua datozenean, hortze ditugu etxeak, eta itsas denboraleak etortzen direnean beraz,
kalteak handiak izan daitezke. Itsasoari lotuta, hemen behintzat, eta guk erabiltzen ditugu, bi egoera ezberdin. Alde batetik dago, itsaso barrenean gertatzen den egoera, edo izaten dugun egoera, eta beraz nabigaziorako arazoak sortu aldituen egoera bat, baina gero, baita ere, kostaldean izan dezaken inpaktu. Osea, askotan izan dezakegu olatu oso handiak, baina ez direnak iristen kostaldera. Beraz, arazoa egon daiteke itsasoan barrena, baina ez kostaldean. Eta kasu honetan, arreta gehiago jarri behar digu, eta horrezagaitik abisuak ere ematen ditugu, nahi ikusiko dugu zerbait, baina, bi egoera ezberdin hauetarako. Eta gurean, nahiko gurea den fenomeno bat, mundu mailan beste toki gutxi batzutan gertatzen da, baina ez da bat ere ohikoa enbata izatea, galerna. Guretzako nahiko ohituta gaude entzutera, baina hau egia esan oso berezia da gure ingurunean, izan ere kostaldetik paraleloa dan, kostalderekiko paraleloa dan mendikate bat daukagu, eta hor sortzen den fenomeno berezia da enbata. Beraz, abizurik ematen ez danean eta beste arrisku bat ere izan daiteke, batez ere jendea hondartzan baldin badago. Eta noski, bero, aipatu dut lehen 2003ko bero bolada. Baina aurten ere nik uste dut argi gelditu dela, zenbat izan ditugun, izan dugu, guk datuak dauzkagunetik bero boladarik goiztiarrena maiatzean izan genuen. Gero ekainan ere izan genituen datu potoloak, uztailan, alarma gorria ere jarri behar izan genuen beroagatik. Eta beroak lehen aipatu ditudan arazoik dakartza, ezta, eta osasunerako eta hildako asko sortzen dituelako, baina gero ere nolabait mundu mailan, berriro mundura goaz, mundu mailan hildakoak. Eta hor ikusten da, zenbakia jaitzen dela, hildako gutxiago dagoela, bai? Gero hemen azaltzen da bero boladen ondorioz dauden hildakoak, beraz, lehen bero boladak sortzen ez dituzten hildako horiek orain, azkenengo urteetan, beroari eragotzita hildakoak azaltzen hasten dira datu horietan, baina orokorrean hartuta, nolabait esateko jende gutxiago hiltzen da orain mundu mailan muturreko fenomeno meteorologikoen ondorioz. Aldiz, galera ekonomikoak begiratu ezkero, handitu egiten da kopuru hori. Hau da, gero eta galera ekonomiko gehiago sortzen dute fenomeno hauek. Hor begiratu behar da, muturreko fenomeno bat, muturrekoa da zergaitik, sortzen duelako haize oso bortitza edo euri asko botatzen duelako, eta uholda sortzen dituelako, edo gu bizi garelako, nolabait, begiratu behar dena da inpaktua, zer nolako inpaktua duen. Ez da gure gandatu hauek gero ateratzeko. Eta orduan, argi dagoena da, herrialde askotan, garapen bidean dauden herrialde askotan, populazioa handitzen doala, eta handitzen da gainera bebai itsasotik gertu bizidan populazioa, eremu uholdeak, urak gainezka indezakeen lekuetan ere gero eta jende gehiago bizi dela, eta horrek nolabait eragiten du, azkenean ere, uholdea datorrenean, akaso bai, abisua emango da, jendeak alde egingo du, baina horretxe bizitza daude eta hor galerak egongo dira. Eta batez ere hau nahi nizuen erakutsi, horren datu horien atzean daudelako abisuak, alertak eta alarmak. Hau da, jendeari abisatzeko
gaur egun daukagun gaitasuna, nolabait esateko. Ohituta gaude gaur egun abizatzera, alerta laranja bat, elurragatik, kasu datorren astean, edo lakoak, ez? Eta beraz, nolabait erramintak dauzkagu gaur egun, iragarpen horiek egin ahal izateko eta abisuak eman ahal izateko, baina hori nahiko berria da, nolabait esateko. Eta gero kontuan hartu behar da ere bai, hemen asko hobeto gabiltzala, dauzkagun erramintak direla medio, daukagun bizimoduagatik, baina gero munduko beste herrialde askotan, abisuak ez dira iritzi behar diren lekura, eta beraz jendea ez da enteratzen, jendea ez da mugitzen. Hori hobetzen ari da, horregatik datuak hobetu dira, baina oraindik hor lan handia egin beharra dago. Baina Europa mailan esango dugu nahiko ondo gabiltzala behintzat alde hortatik, ez? Abisuen aldetik. Euskalmeten erabiltzen den abisu sistema da, Europa mailan erabiltzen den abisu sistema bardina, eta ditzen zaio semaforizazio sistema. Ohituta gaude, horia, laranja, gorria entzutera, bale. Jakin dezazuen Europa mailan erabiltzen dela sistema bardina. Zergaitik, hor ikusten dalako kolore bakoitzak dauka arrisku maila bat. Hori da koloren atzetik ikusi behar dugun arrisku mailak erakusten digutela. Beraz, gu baldin bagoaz Alemaniara eta ikusten baldin badugu gorri bat, gorria badakigu, gorriaren antzekoa da. Horrek ez du esan nahi, guk hemen gorria jartzen baldin badugu, 10 zentimetroko elur lodira botako duelako, eta han, akaso, 30. Ez dugu pentsatu behar zer egingo duen, baizik, eta zer nolako arriskua ekarriko duen egoera horrek. Eta horregatik erabiltzen da, gero herrialde bakoitzak jartzen dizkio nolabait kolore bakoitzari bere, orain ikusiko dugu adibide batekin, ezta? Adibidez, argi eduki behar duguna da, abisu horia ematen dugunean, nolabait esateko normaltasun egoera bat da, askotan gertatzen den zerbait da, baina, segun eta zer egitera zoazen, eragina izango duen zerbait da. Demagun adibidez, temperatura 0 gradutik jaisten dela. Hori askotan gertatzen da, neguan zehar batez ere. Orduan, ja, abisu hori bat ematen dugu, bai? Zergaitik? Izotzak errepidetan arazoa sortu dezakelako. Demagun olatua, gu ez bagara kostaldean bizi, olatuengatik baldin badago abisu hori bat, kasurik ez, baina abisu hori dago. Beraz, hartu behar dugu maiz gertatzen den zerbait, eta nolabait ez baduz eragina guk egingo dugun hortan, ez du bestelako eraginik izango. Alerta laranja horrek ja, suposatzen du, zerbait egin beharko dugula, neurriren bat hartu beharko dugula, ez da askotan ematen. Horrein ikusten du gatorren asterako horregon daitekela alerta laranjaren bat, baitzasalderako, ikusiko dugu gero elur mailan nola geratzen den, baina alerta laranja ematen baldin badugu, neurriren bat hartu behar da. Kalteak espero ditugu, bai? Adibidez, Uholden kasuan, espero duguna da, gainezka egite aurak, eta ja sartzen hastea etxeetan, lonjetan, eta hori izango litzateke, igual, hortxe ibiltzea, ez da, eta ibili behar garela atentuz. Beraz, laranja askoz gutxiagotan ematen da, baina eta gero alarma gorria dago. Kasu horretan ja arrisku meteorologikoa, bandia da, ez da, muturrekoa. Normala izaten dira ezoiko egoerak, adibidez, demagun, horrela adibide potoloak hartzeko, 1983ko Uholdeak argi eta garbi. 2003ko bero bolada argi eta garbi. Baina aurten adibidez, bitaia bat egin dezazuten, uztailan, beroagatik eta basozute arriskuagatik eman behar izan genituen alarma gorriak. Zergatik, ja beroaren ondorioz, oso datu potoloak izan genitu, eta gainera irauzuen bero horrek, eta gainera basozutak izateko arriskua ere handia zen. Eta gero, 2013-2014 bitarteko itxas denborale horietan hainbeste izan genitu, uste dut 9 bat edo jarraian, baloke baten ere, eta horrek suposatu zuen alarma gorria. Beraz, alarma gorriarekin ja kalteak ziurtatuta daude, eta neurriak hartzeaz gain, ez bakarrik toki konkretu batzut maizek, eta nolabait denek hartu beharko ditugu neurriak orokorrean gorria dagoenean. Goratzen du ziklogenesi lerkorroietan ere izan genuela gorriren bat edo tarte batzuetan gorria, ze txikiziok ere handiak izan ziren. Pare bat ideiekin, pizkat azalduko zuen nola funtzionatzen duen abisu sistema hau. Behintzat,
segurtasun sailan erabiltzen dana, den toki guztietan ez dalako bardin egiten. Guk egiten duguna da, badaude nolabait atalase meteorologiko batzuk, balio meteorologiko batzuk, kasu honetan, demagun euria, prezipitazioa. Euriak ere bi arazo sortzen ditu. Euria etengabe egiten duelako, eta orduan batez ere arro handiek eta egin dezaketelako azkenean gain, eta gero prezipitazio ordu betean neurtzen dugu. Hau da, intentsitate handiarekin egiten duenean euria. Eta kasu horietan, arro txikietan egon daitezke arazoak, edo hirietan, herrietan, bastolderiekin, eta abar. Beraz, bi parametroak begiratzen ditugu. Automatikoki, pentsatzen dugu, automatikoki horia. 80-tik 120 laranja, 120 baino gehiago gorria. Bai? Baina demagun, hori da nolabait esateko teoria, hori da gure oinarria. Baina demagun, hori gutxi egin duela aurreko hilabeteetan, errekak oso basu doazela, oraindik ere lurrak xurgatzeko gaitasun handia duela, eta kaso, 80 litro botatzea, ez du eraginik izango erreka hoietan, ibaietan, ez dutelako gainezka egingo. Beraz, ez gara fijatuko bakarrik zenbat botako duen, baizik eta botako duen horrek, ze eragina, ze inpaktua izango duen gure erreka hoietan. Gure erreka, bai? Eta horrekin, guk baloratzen dugu, horia laranja edo gorria izango dan, demagun kontrakoa. Dana dagoela gainezka, aurreko astean ere izan genituela arazoak erreketan, dana dagoela, eta demagun 50 botako dituela edo 60 botako dituela. 60 horia, bai, baina dagoen bezala egonda, botatzen duen guztia, nolabait edo, atera ingo da, igual laranja jarriko dugu, bai? Beste adibide bat izango litzateke haizearen kasua. Gero gainera hori guk egiten duguna da zonaldeak bereiztu. Temperaturaren kasuan 4 zona ezberdin, haizearen kasuan haizeguneak diren lekuak eta gainontzeko lekuak. Eta kasu honetan, haizearen kasuan gehienetan betetzen da. Hori esan beharra dago, ze gehienetan nahiko ondo daude balio hauek, zegoerak, izan daiteke bastakite baldin badago demagune ekitaldian diren bat, bastakit jende asko parte hartuko duena eta horra haizea ibiliko dala, hortxe, agian abisu bat emango genuke, espero dugulako inpaktu aukiko duela jendearengan. Bai? Beti biliko gara, datu meteorologikoak begiratzen, daukagun iragarpen hori, eta zer nolako inpaktua izango duen gizartean, eta zer nolako kalteak eragin ahal izango dituen, eta orduan ematen dira koloreak. Hau da nolabait, lan egiteko daukagun oinarri bat. Adibide honetan, 2022 urtea dago. Egunez egun, ikusten duzu bezala, gehienak horiak dira, abisu horiak lehen esan dizuet, askotan haizeak ere 80-tik gora ibiliko danean, horiak jartzen dugu eta barrez, orduan gehienak horiak dira. Eta, aurten izan dugun arazorik larriena, lehen aipatu dizuetan bezala, izan da beroarengatik eta basozute arriskogatik, eta horrezegetik ikusten dituen hor laranjak eta gorriak ere egun horietan uztailean. Gero beroagatik eta basozute arriskogatik berriro ere urrian. Eta, hori da nolabait, 2022ko adibide bat bezala, Hori da horrela funtzionatzen dugu, ez? Abisuak ematen dira, orokorrean esango dugu, Europa mailan ondo funtzionatzen dutela abisu hauek, mundu mailan gero eta hobeto, baina orain, planteatu behar duguna da, orain arte badakigu zer nolako fenomenoak dauzkagu, baina zerbait aldatzen ari da, zerbait gehiago aldatuko da, zeri eman behar dugu garrantzi gehiago hemendik aurrera, aldatuko dira gauzak, eta horretarako, badakigu planeta berotzen ari dela, baina gero gure datuetara baldin bagoaz ere, hor datuak ere oso argiak dira. Kasu honetan, udako datuak hartuta daude, ekaina, uztaila eta abuztukoak, Euskal Autonomia Erkidegokoak, eta hau dira azkenengo urteak. Eta hau da, aurtengo uda. Hau 2023ko uda,
oso beroa izan zala, honek adierazten duena da anomalia deitzen dioguna. Hau da, bataz bestekotik hotzagoa izan baldin bada edo beroagoa izan baldin bada. Hotzagoa izan baldin bada behera markatuta dago eta urdinez. Eta zenbateko anomalia, gradu 1, 2, eta ikusten dena da azkenengo urteetan batez ere gorriak ditugula, hau da, batez ere beroak. Batez bestekotik gora. Hau da, azkenengo urteetako gehienak hoi baino, edo bataz besteko erretik baino, beroagoak izan dira. Beraz, pentsatzekoa da ere, joera horrekin nolabait jarraituko dugula. Gainera, beroak diren horiek desente beroagoak dira, eta hotzagoak diren apur horiek, bakarrik apur bat hotzagoak. Beraz, honek ondoriorik izango aldu muturreko fenomenoetan, argi dagoena da, bero boladan kasuan, argi dago, nahiko argi dago baietz. Bero boladak nabaritu dugu, mundu mailan eta baita hemen ere, areagotzen ari direla, gogorragoak izaten ari direla, lehenago iristen direla eta kaso beranduago ere gertatzen direla, eta hori da nolabait klima aldaketaren panorama honetan aurre egin behar diogunari, baina batez ere hemen Europan lehen aipatu duanagatik, hildako gehienak bero boladek sortzen dituztelako. Eta klima aldaketarekin hori nolabait nahiko argi dago datuen arabera. Pariseko akordioa bete ezkero, oraindik ere, Pariseko akordioak eskatzen duena da nolabait gradu terdi, 2 gradutek ez pasatzea 2100erako igoko dan temperatura, bataz bestekoa mundu mailan. Akordio hori bete ezkero, alanda be, igoko litzateke temperatura mundu mailan, baina ez bada betetzen, ez bada neurririk hartzen, igoko dan, beste igoko da, gero oso zaila dala aurre ikustea, zer nolako bideak hartu baldituen gero eguraldiak eta batez ere muturreko fenomenoak. Ze argi dagoena da, muturreko fenomenoak areagotu egingo direla. Areagotu, maiztasun gehiagorekin gertatuko direla orokorrean mundu mailan. Gurera ekarrita, batez ere esango dugu, bero boladak eta horri lotutako baso suteak, eta gero itsas mailaren alturarekin lotutako fenomenoak. Hemen nolabait, hau bakarri nahi izan dizuet, pixka bat ulertzeko beto zergaitik planeta beroago batek ekarri beharko digun, edo esaten dugun hain argi, bero boladak gehiago izango ditugula, maiztasun gehiagorekin eta gogorragoak izango direla. Fijatu zaitezte hontan, ez? Honek emango liguke bataz besteko temperatura, planetaren bataz besteko temperatura edo herri bateko bataz besteko temperatura, eta hau da, zenbatetan frekuentzia, zenbatetan izaten dugun hotzagoa edo beroagoa. Hau nolabait esango dugu dala egoera, orain arte izan dugun egoera. Orain gertatzen ari dana da, berotzen ari dala. Hau da, bataz besteko hori eskumarago mugitu dala, beroago, bai? Eta gainera, ez naiz hortan sartuko, baina nolabait joera horren edo jokaera horren forma ere, nolabait okurbarren forma aldatu egin da. Deitzen zaio variantza, baina aldatu egin da. Horrek esan nahi du orain hemen egongo ginatekela. Eta horrek zer esan nahi du? Muturreko, hotzarekin lotutako muturreko egoerak pasatuko garela hemendik ona ez, gutxitu egingo dira, hori da, aurreikuspenako dira behintzat, murriztu egingo dira gutxiago, baina oraindik ere egongo dira, hotzarekin eta lurrarekin, izotzarekin lotutako egoerak, baina begira ezazue alde berora baldin bagoaz. Bero boladak lehen gutxitan gertatzen ziren horiek, orain askotan gertatzen dira, eta gainera oso muturreko egoerak, hau da, errekorrak eta ematen dituztenak, askoz ere maizago. Hau da, nolabait ikusteko zergaitia, ez? Planetaren bataz besteko temperatura. Igo ezkero, ja aldatzen da nolabait jokabide normala, eta beroari lotutako egoerak, maiztasunean handitu egiten direla zeharo, eta gainera ere indartu egiten dira. Orokorrean mundu mailan, eta gero, ona ekarrita, batuta bezala ere, hori ere gertatzen ari da.
itsasoaren maila igotzen ari da, eta igotzen jarraituko du. Eta horrek zer nolako ondorio ekarri aldizkigu guri? Itsas denboraleak dauzkagunean, nolabait gu hortxe gaude, gainera, uste dut, Euskal Autonomia Erkidegoko 60% uste dut, bizi dala itsasotik gertu. Hau da, oso nolabait toki inpaktua jaso alduen tokietan, ez? Beraz, itsas denborale bat etorten danean, urteekin itsasoaren maila gero eta altuagoa baldin badago, azkenean itsasoko ura gehiago sartuko da, kalte gehiago sortuko ditu, eta beraz, akaso denbora gehiago beharko du horrek eragina izaten gurean, eta guk hori nabaritzeko, baina hori ere iragarpen guztienaren arabera igotzen jarraituko duenez, itsas denboraleak ditugunean, maizago gertatuko, kalte gehiago sortuko dituzte. Gero, maizago gertatuko diren edo ez, gero, hor, nik esan dizuet, batez ere temperaturaren kasuan nahiko argi dago, bero boladena nahiko argi dago, baina gero, galdetzen badiazue, eta prezipitazio euriaren kasuan zer, gehiago egingo du, gutxiago egingo du, hor ja, ez dira, gauzak ez Esteguan, izan daitezke 100 urte, 200 urte, 500 urte, baina azkenean errekak leku hori hartuko du. Beraz, guk eraikitzen baldin badugu, leku horietan badakigula hor, egunen baten, horrek, urak hartuko duela, horre nolabait gu gehiago jartzen ari gara, nolabait arriskuan, ez? Arrisku hori handitu daiteke, naiz eta euri gehiagorik ez egin edo euri asko sortzen duen egoerak gutxitu, demagun, baina segun eta nun bizi garen, nun jartzen ditugun gure etxeak edo gure lantegiak eta bar, gero inpaktu handiagoa edo txikiagoa izan daiteke. Eta nik uste dut horrekin, zuen galderen zain nagoela ja, nahi dozuna galdetzeko. Galerarik ez? Edo oso argi izan dut, edo argi daukazue. Bota nahi dozuena edo bestela, ez dakit, hausnarketaren bat, edo ez bat zaudetea edo zerbaitekin. Hemen, ez da baidatuko dugu arazo barik. Bai, baina negazionista nik uste... Galdera hori da, horren beste negazionista egotie, eta gainera batzuta pertsona izena handikoak. Ez dakita inbeste diren edo inbeste zarata egiten duten. Hori bere beste gauza da, eta negazionista nik uste dut arlo guztietan azaltzen direla, beti daudela, eta egongo direla, eta horrekin bizi behar dugula, ez? Nik uste dut zarata gehiago egiten dutela. Eta nire grazia egiten ze beti norbaitek ateratzen du bai, baina ikerketa batean azaltzen da, nik irakurri dut, edo honek, ez dakit, prestigio handiko zientzialari bat da, eta baina zientzian ez da lan egiten nolabait esan bakarka. Nik ikerketa bat egin eta nik datu hauek topatu ditut. Izan ere, zientzia ikerketa batean nolabait, zuk nahi izan ezkero, lortu aldituzu datu batzuk kendu, beste batzuk jarri, hau kontuan hartu, bestea. Beraz, alde hortatik ez dago nolabait arazo handigirik, zuk ateratzeko orain hemen, bai, temperatura, baina hemen ez da igotzen ari, ez dakit,
Zer gertatzen da zientzian? Zientzian lan egiten dela talde izugarri handiak eta nazio artean. Beraz, azkenean, garrantzia daukana da komunitate zientifikoak esaten duena, eta beraz, zuk egiten duzun lan bat, zure lankidek edo, zure kolegak edo, ez dakit nola esaten dan, zure alor berdina lan egiten duten nazioarteko beste lantalde batzuk, zure lana aztertu behar dute, eta onartu behar dute hori ondo dagoen ala ez. Ez da bakarrinik esaten dudana, nolabait esateko. Eta kasu honetan, klima aldaketarekin, baina ezke urte asko dira, ez da esaten dugula. Orain ikuste dut, asko hitz egiten ari garela, eta nolabait nahiko barneratuta daukagula, nabaritzen hasi garelako, nabaritzen. Baina, egun urte baino gehiago dira, hau nolabait ikusten zala argi zegoela, azalpen zientifikoak horren atzean, CO2-ak, CO2 gehiago baldin badago aire masa batean, eguzkiak ematen dionean gehiago berotzen dela. Hori, 1800 garren urtean lortu zen hori ezagutzea, hori jakitea. Gero, torri ziren, 60ko hamarkadan, 70ko hamarkadan, nahiko argi zegoen, komunitate zientifikoa jasaten zuen hori horrela zela, eta horrela izango zela, jarraitzen genuen isuritzen CO2 eta beste berotegi efektuko gazak, eta hori gertatuko zela. Zer gertatzen da, gero horren kontra ere jende asko, edo, industria asko eta eragin handiko jende asko ibili dala horren kontra. Gero eta gutxiago entzuten zaie hoiei, ze azkenean, nolabait komunitate zientifikoak, ez dakite denboraren poderioz edo zer, baina azkenean lortu da. Baina nik uste dut negazionistak egite dutena da, zarata gehiago entzuten zaie, eta toki guztietan topatuko ditugula. Nintzen, galdera bat. Esan duzu, zelan hemendik aurrera fenomeno batzuk izango ditugula ugariagoak, maiztasunez eta bai gogortu egingo direla. Badakit behar bada zientzia fikzioa izango dela. Baina estimatuta dago zenbatean, hau da, esaterako udan zenbat bero bolada izan daitezkeen, badago estimazio bat esan ez gaurkoa etorriko den horrekin aldendu egiten den? Gertatzen dena horretarako hartu behar dituzula, deitzen zaie proiektzioa. Klimarekin klimazari garenean, iragarpenezari garenean, ez da eguraldi iragarpena bezala biharko etzirako modeloak ezberdina dira, eta gero proiektzioak dira. Zergatik gainera, erabili behar dira nolabait eskenatoki ezberdinak, ez? Demagun. Jarraitzen dugula, orain arte bezala, isurketa hauekin. Ondorio batzuk izango ditugu. Demagun, erdira murrizten dugula 2100erako, beste ondorio batzuk. Beraz, egiten dana da, nik uste dut hor besteren batean daukadala, hauek nolabait, ez? Kasurik okerrenean, erdiko kasuan eta kasurik oberenean. Nolabait horrela ikusten da, zenbat igo daiteke nadiezkasunetan itsasoaren maila, baina badago minimo bat, bai, betetzen dana. Eta hor, datua ez daukat buruan, baina normalean egiten da, zailagoa da, jakitea adibidez hemen Durangon, ez? Zenbat izan daiteke. Zenbat eta eskalan gehiago nolabait afinatu nahi duzun, edo eskala txikira joan nahi baldin badozu, gauza guzti hauek galtzen dute nolabait zentzu hori, ez? Orduan, batez ere, guk egin aldoguna da, datuak erakutsi, zelan ari dan udak gero eta beroagok izaten, datuak ditugulako, baina orokorrean proiektzio horiek Europa mailan egiten dira, gero penintzula mailan bai ikusten da bai, hegoaldean zegoen bero hori nolabait ari dela iparraldera joaten, ez? Eta orain datu hori ez daukat buruan, Europa mailan edo penintzula mailan, baina badaude datuak segun eta zer nolako proiektzio edo zer nolako isurketa mailak kontuan hartzen dituzu. Bueno, orokorrean. Kutsadurak. Printzipioz, planetaren berotzean, kasu hortan ez, kutsadurak batez ere ezaten du eragina gero osasunean, ez?
osasunean. Klimarako begiratzen dana da berotegi efektuko gasak direnak. Batzuk badira bai kutsatzaile arruntak eta baita ere berotegi efektuko gasak. Baina gas batzuk dira, ur lurruna adibidez, bada, metanoa, CO2, horiek zergaitik, eguzkizpiek eragiten diotenean, nolabait sortzen dutena da berotegi efektu hori, ez dutena egiten da, zurgatu nolabait eta mantendu egiten dute temperatura hori atmosferan. Eta gero badaude beste kutsatzaile batzuk, baina eragin zuzena beroketan daukatenak ez. Eragina daukate osasunean, bai. Eske oso zaila da. Munduko meteorologia erakundeak mundu mailan ematen duen datua da beraien lan egin da beste hainbat ikertzaileekin handitu egingo dela kopurua. Handitu egingo dela. Beroaren kasuan adibidez, temperaturarekin, baina hori gertatzen da bai iragarpen normaletan, temperatura iragartzea asko sarrazagoa da prezipitazioa iragartzea baino. Prezipitazioan zenbat euri egingo duen nun, eta hor askoz ere konplexuagoa da sistema. Eta beraz, klimaren esparruntan ere sartuta, klimaren inguruan egiten diren iragarpen horietan ere bai, prezipitazioa ez dago hain argi. Mundu mailan ematen du, handitu daitekela, eta hemen Euskal Herria mailan ematen du txikitu daitekela. Baina hori esango nuke nola ipintzen artean, ze akaso hemendik urte batzutara aterako dira beste ikerketa batzuk eta argiago esango dituzte emaitzak. Orain egia esan, horregatik ez dute azpimarratu. Ez dagolako oso argi. Nik bai ikusten dudala ari edala aldatzen modua, ez? Euria edo egiteko modua. Hau da, egon gaitezkela denbora luzeagoz euririk gabe, eta gero euria etortzen danean askoz ere indar gehiagorekin etortzea, eta beraz, bi ertz hoiek, muturreko egoerak dira bi hoiek. Hau da, kasu horretan, naiz eta urte osoan botatzen duen euriko purua antzekoa izan, horrek ez du nolabait momentuan arazo larririk sortzen, baina euria etortzen danean, edo ez dator, edo etortzen da bapatean, bi mutur hoiek arazoak sortu ditzaket. Eta hori da, ikusten dana klimarekin gertatu, klima aldaketaren ondorioz gertatu daitekena. Muturreko fenomenoak areagotzea orokorrean mundu mailan. Lehorteak gogorragoak izatea, eta uholdeak ere bai gurera etorrita, ez dago hain argi. Beraz, zirimiria desagertu egiten da? Bakizu ze arazo dagoen zirimiriarekin bai, erregistratzerakoan, estazioetan erregistratzen da euriko purua. Orduan guk ikusten duguna da bai kopurua, zenbat bota duen, eta guzti hori zirimiria berez aparte, nire sentsazio esango dizut, baina ez dago datuetan oinarrituta gutxiago daukagula, gutxiagotan egiten duela. Zirimiria egiteko egoera meteorologikoa, egoera atmosferikoa berezia izan behar da, ez? Eta temperatura aldatzen denez, aldatzen dira ere bai, nolabait borraskak, antizikloiak eta mugitzeko antolatzeko modua, pentsatzekoa da horrek ere eragina izango duela euria egiterakoan zein modutan egiten duen. Nik ez nuke esango desagertuko doanik, baina hor ere bai, begia badaukagu jarrita hor bai. Datua badaukagu. Eta orain zeu zer egiten ari da. Bai, Europako mailatik edo bai bakoitza bere kabuz. Zeu zer egiten ari da edo bakarrik oraindik gaude ikusten eta ikusten. Suposatzen da mundu mailan, horregatik daude goi-bilerak, ez? Akordioak sinatzen dira, eta oraindik hemen gaude, ez? Beraz, akordioa sinatu bai. Klima aldaketaren kasuan, hor atzean zer dago? Berotegi efektuko gasak batez ere zerk sortzen ditu.
energia sortzeko erak, ez? Beraz, hori aldatu behar baldin badugu, aldatu beharko dugu energia alde batetik sortzeko modua, baina baldin bagoaz bakarrik berriztagarrietara, hori ere ez da nolabait gure salbazioa, nolabait esateko. Egin behar dana, da, murriztu. Energia kontsuma murriztu. Nik argi daukat. Murriztu eta desente murriztu. Beraz, gure bizimodua nolabait, desente aldatu beharko litzateke, gai egon beharko gineateke gauzasko aldatzeko, ahalik eta energia gutxiago erabili behar izateko. Gero, erabiltzen duguna, saiatu berriztagarria izaten, guzti hori, baina asko jaitsi behar da. Eta nortzu jaitsi behar dugu, ondo bizi garen herrialdetan jaitsi behar dugu batez ere, eta beste hainbat arazo da. Beraz, hor, nolabait gure bizimodua dago hor kolokan, eta horren atzean noski, ekonomia. Eta beraz, herrialde asko, hitzonak eta, baina gero azkenean, benetazko akordioak bete behar diren akordioiek, gero ez dira betetzen behar dan bezala behintzat. Beraz, suposatzen da egiten dela, goi bilerak eta egoten dira, sinatu egiten dituzte paperak, eta hortze gauz. Baina datu hauek dena dakit, ez dakit duela atzo ez dakit irakurri nuen, ez dakize konpainiak bazekiela klima aldaketaren arazoa, bazakitela, lehenengoa, zigurrenik beraiek dirua sartu izan zutela duela urte asko hori ikertzeko, ez? Baina, bueno, ez aieko meni, ez? Bueno. Ez badago beste galderarik, bukatu bultzat ematen dugu hitzaldia, eta eskerrik asko nintze, hau hain argi azaltzeagatik, eta hurrengora arte. Eskerrik asko zui, tortzeagatik.